Faktorian gaur, internetez, teknologia berria hitz egin nahi dugu, blogari ez ere gai asko ditugu, Maite Goñerekin hitz egiteko. Maite, egunon? Egunon. Ezagutuko duzue, 15ean behin, 10 izaten da bera, eta gaur, Faktoriara gonbidatu dugu, Maria. Hala da, irakasle lanetan, ez da, Maite, Bai. Ordiziako Euskal Jakintza ikastolan, Eta... barkatu, jakintza ikastolan, ze nola bloga eta dena Euskal Jakintza da, jende guztik nastu egiten du, Jakintza ikastola da, bai. Jakintza ikastolan. Bai. Eta Mondragon Unibertsitatean ere, bai, ikasturte astear nolako egunak dira irakasleentzat hauek? Prestakuntza batez ere prestaketa lanetan eta bilerak eta horrelakoak eta pixka bat antolaketa lanetan, ez? Eta aldaketa guztiak nola eraman aurrera, baldin eta aldaketak eraman baldin baditugu aurrera, eta horrelako kontuetan, baina ondo. Proiektu berriak eta badituzu buruan? Bai, proiektu desente ditut buruan, eta gero aldaketak adibidez Euskal Jakintzan, batxilergo 2. mailako blogean, da hori ja 9. urtea egin behar dugu, eta orduan gauza batzuk bintzat aldatu nahi ditut. Gurekin ez dago gaur bera bakarrik, ez dago Maite bakarrik, Marijo de Ograzias ere gonbidatu dugu, Faktoriako solaskidea, Faktoriako kolaboratzailea. Gurekin ostiraletan izaten da, sare sozialen inguruan hizketan, berak perlak uzten dizkigu, kantuekin lotuta, gehien aipatzen diren gaiekin lotuta. Gaurko gaia zen den ikusita esan dugu, Maria. Marijore gonbidatuko dugu. Marijo, egunon? Egunon, bai. Aste azkena izan da ondo, ez da zure eguna izaten, baina ondo. Ondo, gaina eguraldi bikaina gaur usteratxo egiteko. Beroa, ez da, esan dugu, bero galanta. Bai, Bilbon bai bintzat. Bilbon bai. Marijo, gaur Maite Goñi dago gurekin, duela gutxi rankin bat zerrenda bat atera zen alianzo.com webunean, eta Maite Goñi zerrenda horretan dago, 10 lagun guztira, Maite Goñi 9. bera da, emakume bakarra eta euskaraz aritzen den bakarra. Zu jarraitzen duzu Maite sari sozialetan? Bai jarraitzen dut, tarteka uste dut, gainera sarean aurrez aurre baino harreman gehiago dukugula, izen lehike, bai. Twitterren jarraitzen dut, batez bere, eta gainera berak erabiltzen da ben joku horretariko baten zaletu naiz, bera denboratxua daroia, kontu horrekin gaurko hitzari buruz nabil, eta ni beranduxeago zaletu naiz horretara, berak egunero argitaratzen dau, olako berba bat, ez da, ezagutzera emateko, gaurko hitza zera horren izen horren azpian, eta adiera ezagutzeko, eta gainera orain dela gutxi, Maita zezinean soinua edo nola oskatzen den ere jakin dezagun edo jakin dezaten zera ikasten ari direnak euskara edo ikasi nahi dutenak, zuzura hotxa grabatzen duzu ere. Bai, saiatzen aizaupa Marijo, lehenengo goza. Eta gaina gaurko hitza aipatzen duzula, zuk proposatutako Twitter bidez edo korreo bidez proposatutako hitz badago, baina ez denboraik eman zabaltzeko, zekorrik eta presak etorri naiz. Baina bai gaur begiratu, eman gizute jokau ingo deu pixka bat, orduan. Untxiaren sinonimoa da, zein da esan zenian hagoain dala gutxi? Ai, untxiaren, gogoan daukat, baina. Artikulu batean ikusitako. Baina, atzo gaina, usteot ikusine bada. Lapin. Hori da, argiako artikulu batetik, ez? Reportaje baten, bai, anai artearen elkarrizketan irakurri naban. Hori da. Bai. Eta aprobetxatuz bide batez, hori ez, jende desientek egunero, Marijok esan duen bezala argitaratzen dut hitz bat, gaurkohitza.com blogean, eta, sinonimoak, azalpena, iztegi ezberdinetatik kopiatuta eta bar, eta gero saiatzen naiz testu inguruan ipintzen, nola erabiltzen den. Eta guain gehitu diot, berrikuntza txiki bat, eta da, forbo.comean ematen dute aukera hizkuntza ezberdinetan ahoskatzeko, ez, hitza. Orduan egunero ahoskatzen dut, saiatzen naiz. Ze ez pentsa nire hartu dut hori erronka bezala, ez? Ikusteko ze askotan, guk Goierrin ahoskatzen dugun bezala, eta bestela, eta askotan konturatzen naiz, tilde hori edo azentu markatu hori, ez du gala ondo markatzen, edo besteak beste horrelako kontuak. Eta orduan erronka txiki bezala hartu dut. Beti berrikuntzak. Aipatu dugu rankina zerrenda hori, eta zu 9. agerizara, Euskal blogarien artean 9. jarri zaituzte, Maite. Zer esan nahi du emakume bakarra eta euskaldun bakarra izateak? Nik lehenengo enaiz oso rankinen zalea, hori azteko. 2.
Bigarren gauza da, bueno, sariak, rankinak, horrelako gauzak, goran edo goikoaldean zaudenean, bueno, beti, ilusioa edo errekonozimendu bat, edo ez dakit zer da oso ondo, zenik eguneroko lanean sinisten dut, eta ez horrelako gauza oso puntualetan, eta gero, jarraitzen didatenek badakite. Eta kontu horretan, bai, atentzia ematen du, ze euskaraz arituta oso zaila da horrelako ranking batean azaltzea. Oso zaila da, ze, berrian ikusi nuen Xabier Mendigurenek zabaldu zuelako Twitter bidez, ezta? Eta bea jartzen zuen baskoen rankinga. Ez zuen jartzen, eta orduan hortik abiatu zen, ez? Euskalduna izan da blog bat, euskeraz balin badaukezu, autu bat egiten ari zara. Eta autu hori oso esanguratsua da. Badakizu, jende askok ezingo duela jarraitu esaten dezuna, eta niri, hor betiko kontua ateratzen da, ez da berria. Nik sare sozialetan, eta bai Twitterren, eta bai bestela, mugitzen naizen esparruetan, eta bai teknologia berriak hezkuntzan eta baditut harremanak Espainia mailako jendearekin, eta gero bestela ingelesez ere harreman handiak ditut, eta kolaborazioak, eta Orduan, zein da gure papera, nola jokatu, zer egin batak besteari ezkentzeko, oso zaila da. Bakoitzak nik esaten duten bezala, nik nire politiko-linguistiko propioa dauket, politika linguistika propioa, eta nire blogean saiatzen naiz eta Twitterren lehenengo hizkuntza euskara izan dadin, baina gero nik zabaltzen ditudan eduki pila bat ingelesez dira, nire lanaren inguruan ez dagoelako ezer euskeraz, edo oso gutxi dagoelako. Nik zer egiten dut pixkat hori konpentsatzeko, saiatzen naiz itzultzen, hor daudenak eta interesgarriak topatzen ditudanak. Orduan hori da nire ekarpen txikia. Baina gero, Alianzoko rankingaren inguruan emakumeak nun gaude. Askotan hitz egiten da horren inguruan ere, ez? Orduan, oso zaila da iritzi bat ematea horren inguruan, ze ez dakizu benetan zer Alianzoko horretan eta ranking guztietan ateratzen dira parametro batzuk neurtzen dira, eta kasualidadez parametro horien baitan ni nago zerrenda horretan, baina horrek ez du esan nahi ez asko, ez gutxi, ez beste. Baina, zerbait esan nahi du, ez da? Maite? Pixka bat. Jarraitzailea dituzula, eta zuk interneten eta sare sozialetan esaten duzunak interesa duela askorentzat. Eta zabaltzen dala hori da, nik uste dut ez daukela beste misteriorik, ez? Esaten dezuna, interesgarria iruditzen zaiola jende kopuru bati. Horrela hartu behar da. 9:36 minutu ditugu, luzatu egin dugu elkarrezketa gustora gaundelako, neskak bioi eskerrak emango dizkizuegu, gainera Maite ikusi dute, mezua duzula, bai telekoan eta baita tabletean ere, beraz, esandakoa, begiratu zaindu eta zuke egindako hausnarketa horiekin gelditzen gara. Milioi bat esker, gonbidapenagatik.